Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Lokiz mendilerroa ikazkin lurraldea baita. Ez da oso ezaguna eta misterioa dario. Arkaizti eta malkar ikaragarriz egina dago, sakan eta oihan ederrez. Trantsizio klima honetan ederki nabari da eragin mediterraneoa, eta horren ondorioz espezie oparotasun harrigarria dago. Estei-herriko txoko honi oraindik ere ikatz usaia dario. Gaurkoan Amaia Losarkosekin gaude. Egunon, Amaia. Egunon. Gaur etxebizitza jasangarrien gaia solastuko gara eta horretarako txantreara etorri gara. Hemen badago berroneratze energetikoko proiektu bat garatzen ari direna, hemen atzean duguna eta orain ikusiko duguna. Eta bueno, Amaia Losarkos bera Nasubintzako teknikaria da eta berak, nozio batzuk aurkeztuko dizkigu etxebizitza jasangarrien inguruan eta bertako proiektuaren inguruan. Amaia, nonbaitetik hasteko? Bai. Laburbildu dezakezu hemengo proiektua, zer ari zarete hemen egiten? Bueno, txantrako proiektua 2014 urtean hasi zen proiektu bat da. Nasubintzaren lana proiektuan izan da dinamizazio eta kudeatzea auzoan dauden etxeak energetikoki berroneratzeko eta helburu bezala biztanleen bizi kalitatea hobetzea da. Hori da helburua. Hori lortzeko parte-hartze prozesu oso interesgarria egin da, ze bizinlagunen parte-hartzerik ez baldin badago proiektu hauek ezin dira aurrera eraman. Esan dugun bezala, txantrean eta Iruñako beste zenbait tokietan gertatzen den bezala, gaude etxebizitza hauek 1970 urtean baino lehenago eraiki ziren eta badaukate isolamendu faltan, ez dute. Momentu horretan zegoen araudi teknikoa horren inguruan eta etxebizitza hauek badituzte arazoak. Arazoak nabarmentzen dira, azkenean bizilagunen erosotasuna ez dutela lortzen beraien etxeetan. Hotza pasatuko dute eta bero egiten duenean bero gehiagin. Baina errepikatzen direna dira haize infiltrazioak, hezetasunak, eta horrek azkenean egiten duena da etxebizitza hauek bizi ziren pertsonak energi pobrezian arriskuan egotea. Horregatik lortu behar duguna da berokuntza sistemen beharrak jeistea etxe hauetan. Ados. Hori da laburpen gisa pixkat hemen egiten ari zaretena, orai sakonduko dugu pixka gehiago. Aipatu dugu berroneratze energetiko hori da nolabait ere proiektuaren gako nagusia edo gako zentrala. Ze arazo daude orokorrean etxe bizitzetan energiaren kontuarekin, zertan laguntzen duzu zuek energia efizientzia horrekin? Kontutan hartu behar dugu, esan dugun bezala, etxe bizitza asko
araudi teknikoa ez zegoenean eraiki zirela. Bai. Orduan, badituzte energi beharra oso altuak. Horrek zer esan nahi du. Gure etxea berotzen dugunean, berokuntza pizten dugunean, bero hori mantentzea asko kostatzen zaigula. Eta jendeak ikusiko du askotan bere etxeetan gauean iristen delean eta berokuntza itzaltzen duenean, gertatzen dena da, temperatura berehala jaisten dena. Joaten da, segidua. Ez da mantentzen bertan. Ez da mantentzen. Hori da arazo larriena. Horrek ze ondorioak ditu, kontutan hartzen baldin badugu ere, berokuntza sistemek normalean erregai fosilak erabiltzen dituztela, guk ere kontsumoa murrizten baldin badugu, CO2 ere emisioak ere jaitsiko ditugula eta klima aldaketaren kontra eramango dugula. Ados. Beraz, energiaren gaia auzi erabat zentrala gaur egun, aipatutako aldaketa klimatiko horretan, bere partea duelako. Galdera bat, baita ere, ez dakit, merkeago egiten duelako bizitza hori, erran nahi dut, energia aldetik efizienteagoa baldin bagara, pentsatzen dut gero ere fakturan somatuko da, zer erranik ez, gaur gainera prezioak igotzen ari diren momentuan, ez? Erregai fosilen dependentzia jaisten dugun momentuan ere, gure faktura jaitsiko da, eta gainera merkatuan dauden aldaketara egongo gara babestuagoak. Erabat. Eta, gaur ari gara etxe bizitza jasangarrietaz, orokorrean, ez dakit Amaia, jasangarritasun horren bertze gako bat izaten alden erabiltzen diren materialak bera, ez? Ez bakarrik lortzen den efizientzia energetikoa, baizik eta, ze materialekin egiten diren etxeak, edo ze materialekin berritzen diren etxeak, ez? Hain zuzen ere, aipatzen genuen lehenago, hemen baduzuela, eredu bat, dagoela, hemen bagenuen, hola, en plan... Bai. Hau da, harrizuntza edo lana de roka, eta hau da adibidez txantrean erabili den isolamendua. Zergatik aukeratu da lana de roka edo harrizuntza erabiltzea? Alde batetik ez delako petroleotik datorren material bat. Eta horrek ere abantailak ditu. Eta beste alde batetik ere, sute edo kasu batean bere erantzuna oso ona delako. Ados. Eta hau egiten da arrokatik ateratzen den material bat da, ez da? Hori da. Bai. Begira, ematen du artilea, baina ez hau arrokatik egindako zerbait. Bai. Hortxen, inventoak. Amaia, eta honat etorri gara, orai beste toki batera, hemen bertze eraikin batzuk ari dituzte berroneratzen, ez? Hitz komplikatu hori, berroneratzen. Orokorrean, zenbat eraikin ari dituzte berritzen proiektu honetan? Proiektu honetan, momentu honetan, martxan dagoen fasea amaitzen denean, 2.300 etxe bizitzek baino gehiago egina edukiko dute bere birgaitza energetikoa. Ostras, badira. Konkretuki hemen, Orbinabin gaude, hemen 1.200 etxe bizitza daude, eta bakarrik geratuko dira 4 atari edo 4 portal obrak egin gabe. Beraz, emaitzak ikusten da jendea animatzen dela eta azkenean emaitzak ikusten ditugula. Por cierto, ez dizut galdetu lehenago, etxe bizitza hauek dire partikularrenak. Hori da. Eta erabaki dute sartzea proiektu honetan. Hori da, erabaki dute, bai. Nasogintzaren papera hor da, bizilagunak laguntzea prozesu hauetan. Ez dira prozesu errazak, luzeak dira, eta gure lana hurbiltasuneko administrazioarena da. Ados. Egiten ditugu, adibidez, parte hartze prozesuak, bizilagunei zuzendutako bilera informatiboak, horrekin hasten gara, baina beraiei laguntzen diegu diru laguntzak kudeatzen, obrak lizitatzen, esan nahi dut, gu hor gaude, beraien eskutik, baina beraiek dira erabakitzen dutenak, ez da ezer inposatzen. Erabat. Orduan, nolabaitera iristen zaie proposamen hau, barkatu zuen etxea berroneratzeko proiektu hau dago, efizientzia energetiko eta bar, informatzen zaie, eta gero ikusten duten, nahi duten sartu, inbertsio batekin edo ez, edo... Hori da, beraiek erabaki behar dute, parte hartu nahi duten. Baina gure lana da, informazio guzti hori hurbiltzea, eta beraiek jakitea ez daudela bakarrik momentu horretan. Esan bezala, ez dira errazak, eta gu teknikoki, ekonomikoki eta sozialki egiten dugu bizilagunei laguntza. Eta prozesu horiek nola egiten dira orokorrean? Zer jartzen dire kartelak, deitzen dire bilerak, bilerak, adibidez, kasu honetan txantrean 800 bilera baino gehiago egin dira, eta 2500 bizilagunek baino gehiago parte hartu dute.
Alde horretatik ere, Nasubintzak egin duena izan da kalean bulego bat ireki. Gauza da, bizilagunek sentitu behar dutela, badaukatela aukera norbaitekin beraien zalantzak argitzeko, eta entzuten zaiela, eta bere zalantzak edo ardurak entzute ditugula, eta beti irtenbide bat ematen diegula. Orduan oso garrantzitsua da, sentitzen dutela, hor Ugarte 32 dago bulegoa, eta hor nola dagoela teknikari bat, eta zalantzak argitzeko eta ikusteko bakarrik ez dagoela. Eta orokorrean, zure ustez, Amaia, jendearen pixket harrera nolako izaten da? Kontatzen diozunean etxebizitza jasangarrien asuntoa eta jendeak izaten du prestutasuna edo egiten zaio zerbait oso arrotza? Ez, egia da, jendeak azkenean badakiela nolakoak diren bere etxeak eta azkenean erosotasun falta daukatela etxebizitza asko. Orduan, zuk beraien arrazoi buruz hitz egiten diezuenean eta azaltzen diezuenean, inbertsio hauek egiten badituzu, zure sensazioa etxean ezberdina izango dela, eta gainera zure auzoan geratuko zarela, eta hori jendeak ulertzen du. Eta oso garrantzitsua da proiektu hauetan obrak egin dituzten bizilagunen inpresioak ere entzutea. Horretatik beti erantzunak normalean erosotasunari buruz ari dira, esan nahi dut. Obrak egin dituzten bizilagunek esaten dutena da, orain ze gustora dagoen, ze goxo nagoen orain ere etxean. Perfekzio erdiarekin. Hori da, eta azkenean hori da geratzen den mezua eta besteek entzuten dutena eta iristen den mezua. Leheno erraten zenuen, kamaratik kanpo egiten dena da, jarri nolabait ere etxeen kanpoan azal berri bat, ez? Azal berri bat, beroki bat jarriko bagenu bezala, hori da. Ideia da, beroki bat jartzen dugun momentuan, guk berotzean erabiltzen dugun energia mantentzean gai garela. Askotan gertatzen zena zen, berokuntza nolabait kanporatzen genuela, kalera oparitzen ari ginela, hori da. Eta orduan horrek azkenean egiten duena da jendeak berokuntza gutxiago erabiltzea eta batez ere hori erosotasuna. Erosotasuna da nabarmentzen den gairik nagusiena. Gero pentsatzen jasangarritasunak ere badituela bertze aspektu batzuk, uraren kontsumo eta bar, zuek kasu honetan sartzen zarete energiaren auzi horretan, ez? Kasu honetan, Txantrean bai egia da badituela bere kalefazio sistemak auzo mailan. Eta horretan ere lana egin da eta bigarren partea da. Beti lehenengoa izan behar da gure etxeko kontsumoak murriztea eta gero instalazio eta buruz hitz egitea. Eta, Amaia, etorri gara 3. espazio batera, Orbina 3, entzun dut hortik izena duela. Hemen badire, eraikin andana bat, pila bat, eta hauek ja bukatuak. Orain fase hau bukatzen denean, guztiok egin izango dute birgaitza energetikoa, bai. Hau bai dela, zerbait bisuala eta materiala, ez? Normalki igual ekologismoko gauzetan gaudeko egin beharko litzateke eta hemen badugu egindako gauzak, ez? Helburuak lortzen dituztela eta hau da adibide argia. Eta hau da emaitza. Aipatzen zenuen lehenago, Amaia, azkenean, hemen behartzaile barridei nolabait ere, konbentzitu honek merezi duela eta bar, gaina komunitate oso bat edo erdia behintzat ados jarri behar da. Eta aipatzen zenuten, teknikari bat etortzen altzaizu eta kontatu zer nahi gauza, baina barride batek, auzokide batek kontatzen dizunean, honek funtzionatzen du, orduan jendeak konfiatzen duela. Bai, momentu horretan jendeak ikusten duela, bera bezalakoa den beste norbaitek informazio ere ematen dionean eta azaltzen dionean nola bere etxean erosotasuna lortu dutela eta askoz goxoago daudela eta mezu horrek dauka guk esaten duguna, baina askoz potentzia handiagoa. Bai, erraten dizunean, ni konten bizi daiz eta merezi. Bai, eta nire etxera tortzen baldin bazara ikusten duzu eta ikusiko duzu benetazkoa dela, ez? Ez dela teknikari batek esaten duela edo datu batzuk, ez errealitatea dela. Amaia, lehen ez dizut galdetu, guzti honek, inbertsio guzti honek, kanpoko beroki horri jartzeak, energetikoki ze onurak ditu? Erra nahi dut, solastean da portzentai batetaz edo zenbat aurrezten da energetikoki? Hemen ikusten ditugun etxe guztiek,
lortu dute, badakizu gure elektrodomestikoetan, ez, agertzen den kalifikazio energetiko hori, hemen letra lortu horiek, ez? da, hori da, hemen lortu da beti letra bat edo bi hobetzea. Hori gero, berokuntzan, esan dezakegu 50%ean ere murrizten duela gure etxeetan egiten dugun kontsumoa. Beraz, hori dira datuak eta realitatea dira. Hau da, jeitxera bat egundokoa, 50%, energia izan da gaur egungo arazo larrienetako bat, ez da gutxi. Amaia, eredu hau gainera, ideia da, zuzen ere hori ez, adibide bat izatea, eredu bat, zeren, karo, jendeari kontatzen badiozu egin behar dela kristoinen reforma, erraten dizu, baina honek funtzionatzen du eredu bezala, eta ideia da, hau, erreplikatzea, ez? Nafarroatik toki gehiagotan egitea. Hori da. Nasubintza momentu honetan, Elena Primavera izeneko proiektu batean lanean dago, eta ideia hori da, zuk esan duzuna. Ikusita hemen emaitzak lortu direla, hau eredutzat hartu eta Nafarroako eskualde guztietara eramatea. Horretarako egiten ari garena da, teknikariak Nafarroako eskualde guztietan ere jartzea, esan lehen hitz egin duguna, ez? Bizilagunek edo sentitu eta ikusi behar dute hor dagoela, administrazio hurbiltasuneko administrazio bat dagoela, ez? Eta hor dagoela prozesu hauek errazteko. Eta, Nafarroan zehazkizte tokietan edo pentsatzen da egitea, edo ja diseinatu da hori, nola zabalduko da? Proiektu hau Iruñan ikusten dugu Txantrean, Tuteran badaude ere adibideak eta emaitzak lortuta, eta orain egin dena da, hori teknikariak, bulegoak ireki, zonalde guztietan, esan nahi dut, gaude Sakanan, Tafallan, Agoitzen, Zanbidasoan, ideia da Nafarroako eskualde guztiak eukitzea teknikari bat eta zonalde guzti horietan horrelako proiektuak aurrera eramatea. Gainera, momentu honetan, Europatik diru laguntza oso interesgarriak daude. Orduan, elkartzen da alde batetik, Nasubintzak ematen duen laguntza, eta beste aldetik ere Europatik datozen diru laguntzak. Orduan, oso momentu hona da. Karo, aipatzen zeruten, zuen asesoriaren parte handi bat da hori, ez? Erratea badirela diru laguntzak, Europako funts ezagun horiek, eta horiek ematen dute honentzat diru handana bat, ez da? Bai, hori da. Momentuaren arabera, Nafarroako gobernuko diru laguntzak beti hor ditugu, eta momentu batzuetan ere Europatik datozenak. Gure lana da, bizilagunei azaltzea momentu bakoitzean ze lorako diru laguntzak dituzten, eta kalkuluak egitea eta ikustea inbertsioak ze kantitateetara iristen diren. Eta gutxi gora bera ez dakit hor zifra bat dagoen edo agian inbertsioaren 50% edo zati handi bat behintzat. Bai, kasu horretan eraikinaren forma eta bizilagunen kopuruak ere asko aldatzen du. Orduan badaude portzentaiak edo etxe bakoitzako topeak. Baina kasuaren arabera aztertu egiten dugu eta informazio hori bizilagunei helarazi. Hortako zaudezu hain zuzen ere, hori da gure lana, hori da, horretarako gaude. Bai, hori da. Behi bat eta listo. Bai. Amaia, eta orain, esaldi batean edo, zuk zer errango zenioke hiritar bati animatzeko etxe bizitza jasangarri bat edo olako etxe bizitza batean, sartzeko. Zer errango zenioke? Benetan nabarituko duela, bere egunerokoan nabarituko duela bere etxe bizitza hobetzen dela eta batez ere askoz goxoago egongo dela bere etxean. Eta gure mezua ere jendeari jakiteak Nasubintza edo hor gaudela edo zalantza edo argitzeko. Ze gure lana da hori informazio hau ematea eta prozesu hauek aurrera eramatea. Eta beraz horrekin lasai, hor dago, Amaia Los Arcos. Eta beste teknikari asko ere, asko gara eta ideia hori da. Ados. Hortzen Amaiaren hitzak ezagutu dugu hemen Txantrako proiektu ederra hau, Nasubintzak aurrera eramaten duena, eta etxe bizitza jasangarrien inguruko adibide konkretu bat. Beraz, mila esker hori Amaia. Eskerrik asko zure barka. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.